gaurkoan ez dugu etzai. Giro ederra daukagu eta gogo handia ere bai. Gure herriko selekzioa egiteko bagara gai. Punta-puntako lehiaketetan ibiliko gara alai. Ibiliko gara alai. Gure herriko kostalde darra zeharkatzeko parada, orain 5 urte egin nuen ta oso bidai ederra da. Pistoletazo moduan jaso, algortarron besarkada, ofizialtasun bide honetan sarri elkartuko gara. Bueno, lagunak, kontazio bukatzear gera, baina ekitaldi honetan parte hartu duten gure bertsolariei eta atano gure zinegotziai gure oparitxo bat egin nahi diegu, Euskal Selekzioaren aldarrikapen hori zabaldu dezaten, eta hortarako Txumaik eta Roziok kamiseta bana oparituko die. Zuek ere jasoko zenuten kamiseta hau, eta ohartxo bat eman nahi dizuegu, kontuz, destenitu egiten dutela. Beraz, etxera gutatzen zeatenen, aparte garritu.